Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saioan Donostebera hurbilduko gara. Bertan Julen Retegirekin bilduko gara herriaren inguruan gehiago ezagutzeko. Ane Barkosek berriz Iboniza elkarrizketatuko du. Egunon Julen, aurkeztu pixket zure burua, nor zara? Bai, egunon. Ni Julen naiz, Donostebera, 25 urte ditut, eta momentu hontan euskara irakasle naiz, Elizondoko AEKan. Eta, zaletasunei eta dagokionez, futbolan jokatzen dut hemen, herriko taldean, mendia eta ere hauniz gustatzen zait, eta gero gazte gehienei gustatzen zaigun bezala, lagunekin elkartu, pote bat hartu, hori gutxi gora bera. Ederki, ikuslea kokatzeko, non gaude? Donostebe dago Nafarroako iparraldin, Malderreka baiaran, bertze 13 herrikin batera osatzen dute Malderreka. Eta populazio aldetik nola gabiltza? Gaur egun 2000 biztanle inguru izanen gara. Nahiko haundia, inguruko herrik ikusita da, nahiko haundiena, Malderrekako haundiena. Eta Baiara kontutan izanta, zenbat biztanle bakizu? Baiara osun ez nuke jakinen erraten zenbat, baina bai Donostebe dela haundiena. Eta aipatu duzu Baiarako herri handiena dela, badago giroa karriketan nabaitzen duzu? Bai, hemen giroa badago egunero. Azkenin baire komertzio txiki pila bat, inguruko herriko jendea tortzen dauna eta erosketak egitera, ostatutara, orduan hemen giroa badago egunero. Egia da gero asteburutan eta gazte giroa eta gehiago ere badela, baina giroa egunero. Herriko aurrek, Baiarako herri handiena izanik, suposatzen dut bertan ikasteko aukera izango dutela, ze eskola badire edo? Bai, hemen dugu aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza hemen iten alda, 6. maila arte. Gero DBH ere bai hemen iten alda, eta gero batxilergoa nahi duna joaten da Lekarozera, hola hurbilen dagona, Iruñera ere baten bat, eta goi mailako zikloak ere Bera, Bortziri aldera, Baztan aldera, eta unibertsitate ikasketa gero normalin hemengo jendia do Iruñera, Donostira, do Gasteizera joaten da. Baina, badago denetik. Suposatzen dut, Donostebe, Nafarroako iparraldean egonik, euskaraz ikasteko aukera badagoela. Zein da hemen erabiltzen den eredua edo? Hemen D ereduan dena, bai. Aurrak txiki-txikitatik D ereduan sartzen dira, egia da A eredua ere badela, baina normalin, ez dakit gaur egun igual talde bat edo izanen da A eredukoa, baina 90% baino gehiago euskeraz egiten dute, D ereduan. Ikasketak alde batera utzita, lan mundura sartuz, nola dago Donostebe? Badago gaztentzat lanik? Bai, lehen erran duten bezala, hemen gehienak dira komertzio txikiak, eraikuntzan eta lan egiten duten autonomoak, orduan lana gehiena fabriketan eta hola Bortziri aldera izaten da. Lesakan eta Beran badira fabrika handiak eta orduan gaztea normalean arata. Gero hezkuntzan eta igual baten bat hemen gelditzen alda, baina hola, gehien bat hori. Donostebe eta Malderreka herri euskaldunak dire, baina gazteek ze hizkuntza erabiltzen duzu zuen artean komunikatzeko? Donostebe, erramara da, orain dela 50 urte baina askoz euskaldunagoa dela. Lehen jendik oso gutxi zekien euskaraz, baina ondoko herri txikitako eta jendia Donostebera etortzen hasi zen, eta orduan egoera soziolinguistiko hori dexente aldatu zen, eta gaur egun gehien bat euskaraz egiten da. Hala ere egia da gazteen artean eta badagola oainik joera askotan erderara tiratzeko, gaztelaniara tiratzeko, eta euskara ere haunitz haitzen da.
Eta Bailarako herri txikietan, Bailarako herri txikietan gehienetan 100% euskera, zerran nukenik, bai. kirola eta kulturari dagokionez, eskolaz kanpoko ekitaldiak eta izaten dire herrian? Bai, kirol eskaintza handia dago. Bai, kirol eta Doneztebe haitz herri kirolaria da eta kirolari dagokionez bai, eskaintza handia dago. Doneztebe futbol taldea dugu, adin desberdinetako futbol taldeak dituna, gero erreka kirol elkartea ere bai, hor potenteenak izanen dire eskubaloia eta eskupilota, baina badituzte kirol pila bat, txirrindularitza, lasterkariak ere badira erreka kirol elkartekoak, gero erremonte elkartea ere badago, laxoa ere bai, kirol pila bat iten alda Donezteben. Eta kultura arloan? Eta kultura arloan dugu Gazte Burrunba, kultura elkartea, dela hemengo gazten elkartea, eta horren bitartez, eta gero udaletxak ere bai antolatzen dituen ekitaldiak eta horren bitartez kontzertuak, hitzaldiak, holako kultura eskaintzak ere badira. Dantza talderi, musika talderi badago herrian? Bai, dantza taldea ere bai, erreka dantza taldea, gero musika taldeak ere badira herrian, kurkuma, pleura, seguro bat utziko dutela aipatu gabe, baina bai, badira musika taldeak ere badira. Eta kirola eta kultura eskaintza dagoela ikusi dugu, baina bertzelako ere aisia nola eramaten du Doneztebeko gazte batek? Bai, lehen erran duten bezala, Doneztebeko gazteria erran nuke dela oso kirolaria eta oso bestazalea ere bai. Astebururo badago giro hemen, ostatutan, orduan hori aisialdian, hori gehien bat kirola, kultura eta gero besta ere bai, besta handiz. Astebururo bada giroa tabernetan. Besta egiteko, kirola egiteko, mendia, ze aukera ematen ditu Doneztebek? Bestak adibidez, otsaian izaten dira inauteriak, nahiko potenteak Donezteben, hortzegunetik igandera, hortzegunin hasten gara gazte afariarekin eta musika izaten da, normalean modestokin. Gero ostiraletan auzoz auzo eta etxez etxe joaten gara gosaria egiten, trikitixarekin. Eta gero larun batean ja izaten dira karrozak. Karrozen desfilea, kuadria bakoitzak egiten du bere karroza eta karrozen desfilea. Gero ekainean izaten dira San Pedroak, herriko bestak. Hor ere udaletxak antolatzen ditu eta Gazte Burrunba antolatzen dugu ere bai egun bat, gazte egun bat. Gero iraian izaten dira refiestak edo besta txikiak, hori bai dena Gazte Burrunbak antolatua izaten dela. Eta azaroan ere bai izaten da udazkeneko feria, nahiko famatua, inguruko artisauak etortzen dira, hazienda, eta normalean kuadrillaka hor ere bazkari egiten da eta festa potentea izaten da. Eta gero udan inguruko herritara ere bai, besta egitera, eta hori bestari dagokionez hola. Eta besta handioetaz aparte, aste normal batean, besta egiteko aukera badago Donezteben? Bai, astebururo izaten da giroa, lehen erran dut igual, larun batetan normalean jendia ostatutara atetzen da, gazteak ostatutara atetzen gara afaltzera, eta gero titi, irrintzi, hor kale hori nahiko potentea da, eta asteburu izaten da giroa. Eta bertzela ondoko herri txikitara joaten gara unitz, udan gehien bat, ondoko herritako besteta. Gazteen arteko harremana nolakoa da? Ona, bai, gaztea gehien, bakotxak bere kuadrilla du, adinka, baina gero egia da denak elkartzen garela eta inolako arazorik gabe, eta giro sanoa, ona, eta gustora egoteko modukoa. Herritik kanpoko gazteekin harremanak sortzerako orduan, nora jotzen dute Doneztebeko gazteek? Erran nahi dut,
inguruko herrietara, Bailaretara, Iruñara, Donostira, nola... Gehiena inguruko herritara. Inguruko herrikoak tortzen dire lehen hezkuntzan batzuk, gero bertzeak DBH-en, Donezte bera ikastera, orduan hor bai beraiekin elkartzen garela eta harreman hurbilenakola sortzen direnak inguruko herritakoekin. Gero lan kontu dela eta besta kontu eta ondoko Baiarakoekin eta ere bai. Gazte mugimenduei dagokienez, burrumba gazte taldea aipatu duzu behin baino gehiagotan, behar bada igual azaldu pixket zer den burrumba eta bertze erakunderik edo baduzu herrian? Bai, bueno, herrian baino gehiago Baiara mailan daude Ernai, gero eta indar gehiago hartzen ari dena, Malerrekako gazte asanblada ere bai, inguruko herri guztietako gazteek osatzen dutena, eta gero lehen aipatu duten bezala bai, gazte burrumba hori bai da Doneztebekoa. Eta hor da, hori da kultur elkarte bat, orain elkartean 14 lagun izanen garena, gutxi gora berak, baino herri guztiko gaztea bazkide dena eta antolatzen ditugun gauza desberdinetara apuntatzen dena eta beti eskua botatzeko prest dagoena. Erakunde hauek elkartzeko badago lekurik, gaztetxerik? Ez, hori da igual Donezten faltan botatzen duguna pixka bat. Egin zen saiakera orain dela urte batzu gaztetxe bat eskatzeko, Malerrekako gazte asanblada gehien bat ibili zen borrokatzen, baino ez zuten lortu eta hori bai faltan botatzen dugu gazteak elkartzeko eta gaztetxe bat edo ondoko herri handi guztietan badute gaztetxea eta Donezten bai falta zaigula hori adibidez. Gazte ekitaldirik antolatzen da urtean zehar? Bai, aurreko hilabetean adibidez izan genuen burrumba rock eguna, bazkari bat egin genuen plazan, bingo musikatua eta bueno, gauza desberdinak eta gero kontzertuak, bai, rock kontzertuak izan genituen. Gazten artean zeintzuk uste duzu direla kezka nagusiak? Kezka nagusiak, bueno, leku guztietako gaztintzat bezala gaur egun lana da kezka nagusina nik uste. Gaur egun zaila da hola lan egonkor bat lortzea, orduan horrek eramaten du gero independizatzeko zailtasunak izatea eta gehien bat hori lan mundua. Gazteok zerbait faltan botatzen duzuenean edo eskaera horiek norat bideratzen dituzue? Udaletxera. Harreman estua dugu udaletxekoekin, zerbait falta denean, zerbait behar dugunean, igual beti ez digute nahi dugun guzti emanen, baina eskaera horiek udaletxera. Genero berdintasunaren inguruan ze ikuspegi duzue gazteok? Ez dakit uste dut aurrerapauso handiak ematen ari direla. Ez gazteok bakarrik, gizarte osoan eta hezkuntzak eta hor zerikusi handia du. Gaur egun hezkidetza planak, bizikidetza planak ikastetxe guztietan badire, orduan txiki-txikitatik erakusten zaie genero berdintasunaren alde egin behar dutela eta aurrerapauso handiak eman direla pentsatzen dut. Baina hala ere egunerokun eta badira detaile, komentario horiek hobetu beharko genituzkenak. Eta uste duzu gazten artean eztabaida sortzen duen gai bat dela hau? Bai, entzuten da. Gazten artean hitz egiten dugu gai hauetaz eta erran dutena aurrerapauso handiak ematen ari dira, baina haunitz dago hobetzeko oraindik eta bakoitzak bere partetik ere batzeko haunitz. Azken aldian badago bertze gai bat ere garrantzia hartu duena, aldaketa klimatikoaren ingurukoa, nola bizi duzue gazteok gai hau? Donezteben igual hori izaten alda
erronketako bat, bai. Igual inguruko herritan, baiaretan, bai ikusten direla inguru giroaren alde egiten duten taldeak, mugimenduak, baina Donezteben bai faltan botatzen dela igual olako zerbait, da hitzaldiak prestatzea edo bai, gero individualki seguro badirela gazteak kontzienteagoak direnak gai horren inguruan eta bertze batzu gutxiago, baina bai, igual erronketako bat hori izaten alda Donezteben, gai hori. Uste duzu presente dagoela gazteen artean gai hau? Haitz gutxi, bai. Baldin bertze mugimenduak edo taldeak sortzen badira, hitzaldiak nik uste gehiagorako emanen lukela, baina momentuz gutxi solasten da horren inguruan. Zuri pertsonalki arduratzen dizun gai bat da? Bai, pertsonalki bai. Eta saiatzen naiz, kontziente naiz gure inguru giroa zaindu behar dugula eta saiatzen naiz. Hala ere egia da nik ere askoz gehiago ere egiten halko nukela. Bueno, Doneztebe alde batera utziko dugu eta pixkot igual zugan zentratuko gara. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, ez dut haunitz egin, ez naiz leku haunitzetan egon, baina luzera gustatuko litzaidake gehiago bidaiatzea eta leku desberdinak ezagutzea eta bai. Adibidez, baduzu burutan halako bidaien bat edo gustoko... Beti erran izan dut Argentina ezagutzea gustatuko litzaidakela, bai. Eta orain arte egin dituzun bidaietan baten bat hola gustokoen? Atenasen egon nintzen, Grezian, refuxiatuen kanpamentu batean, eta hori hola gehien inpaktatu ditena edo bidaietatik. Bai. Egun bateko ateraldietan, zer nahiago duzu, hondartza edo mendia? Fenuke jakinen aukeratzen, biak, segun momentua, baina biak hauniz gustatzen zaizkit. Bai hondartza eta bai mendia. Hiria edo herria? Herria dudarik gabe. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, segun eta non bizi garen aldartean eta eragina du, eta bai, hiri batean edo herri batean bizi nik uste haiz desberdina dela, eta badago jendia denetatik, bai gustorago egonen dela hirian eta bai herrian, baina ni personalki herrian gustorago. Lasai eta ongi egoteko toki sekreturen bat? Intzakardi, parke hau nahiko lasaia, polita, txakurtxillo ere dugu hemen Donezteben, berua eta egiten dunikan bainu bat hartzeko, bai, mendia. Bai. Konten egoteko egoera bat? Lagunekin besta giroan, adibidez. Irakurtzeko liburu bat? Azkena irakurri dutena Iker Carreraren biografia eta interesgarria, tipo interesgarria eta lasterkaria da, Euskal Herriko lasterkari bat eta ona, liburu ona. Filme bat? Filma bat... Atzo ikusi nuen adibidez AEK-ko ikasleekin Kutsiazu Bidea Isabel. Zure zaletasunak? Lehen erranduten bezala, kirolaria naiz, futbolan jokatzen dut hemen, Doneztebeko taldean, eta gero mendia hauniz gustatzen zait. Orduan, herriak ematen dizu zure zaletasunak aintzinetera emateko aukera, ez? Bai, bai. Bai futbola, bai mendia, bai besta, bai herrian aukera dut dena egiteko. Kanpotar batek, Doneztebeko txokoren bat ezagutu beharko balu, zein izango zen txokoi? Behartzana frontoia adibidez, nahiko famatua Donezteben, bertan egoten dira aurra gazteak, udan gehien bat, eta atxaldetan ere behartzanara hietu eta beti jendez betia egoten da. Hemengo kirola ere praktikatzen den lekua da, Laxoan jokatzen dute hor, orduan bai, leku polita eta historikoki ere historia baduena eta bai, behartzana erranen nieke.
eta erran behar bazenioke urtean egun batean etortzeko, egun seinalatu batean, egun hori zein izango zen? San Pedrotan adibidez, San Pedroko bestetan, bai, giro ona. Demagun lagun bat etortzen dela bisitan, ze plan egingo zenioke, halako egun guztiko plan bat? Egun guztikoa, adibidez goizean mendaurrera adibidez, bilaldi bat, gero ederki bazkaldu, hemen aitzongi jaten da, jatetxe eta ostatu guztitan, Belarran adibidez, nire kuadrillako baten jatetxea dela, hor bazkaldu gustora, laxoa partidoa ikusi eta gero titin eta irrintzin trago batzuk hartu, adibidez. Plan polita ematen du. Bai, osua. Ederki bada Julen, esker mile gure galdetegi luze honei erantzuteagatik eta segi bizkor. Bai, eskerrik asko zuei. Bueno, kaixo, Ibon, zer moduz? Egunon. Bueno, zu Ondo. pantaiak euskaraz mugimenduko kidea zara, ezta? Beraz, gustatuko litzaidake pixka bat azaltzea zertan datzan mugimendu hau. Bueno, mugimendua aspaldikoa da, Dinotzute ni, zinemak euskaraz etin ator, gehien bat oso keskatutan nengoelako, egoeraz. Gero horre elkartu ginen, Netflix euskaraz ekin, zinemak euskaraz eta Netflix euskaraz, eta hor ikusi genuen, zeudela beste mugimendu batzuk ere, horretan zebiltzanak tartean, Tinko, Bieuse, Disney euskaraz ere, Disney Plus euskaraz. Orduan ikusi genuen hor zegoela ezin egon bat, eta pantaiak euskaraz hortik sortu zen. Azken finean, gaur egun bizi dugun egoeraz, da pantaian iraultza berri honen, honi erantzuna emateko edo, sortu genuen pantaiak euskaraz. Eta zergatik esango zenuke dela hain eskasa euskara pantaietan duen presentzia? Pantaiak gun nahiko berandu ibili gara, bai zinema egiteko orduan, euskal zinema nahiko berandu etorri zan, eta uste dut horrez karela jabetu datorren iraultzaz. Ze gaur egun adibidez, ondo dakigu 5 ordu ematen ditugula pantaien aurrean. Orduan beste egin behar batzutan oso keskatuta egon gara, segure bizitza horrelakoa da, euskaldunon bizitza oso gogorra da, eta beste bide batzuk jorratzen ibili gara, baina ez gara konturatu beste uholde hori badatorkigula eta gehien bat gazteek eta esain gazteek kontsumitzen duguna pantaietatik ikaragarria da. Eta ordu pilo bat ematen ditugu pantaien aurrean, eta gure seme-alabek ordu asko ematen dituzte pantaien aurrean gu konturatu gabe. Eta datorkigun uholde hori etxean sartzen zaigu, ia ohartu gabe. Eta horregaitik kezkatuta geunden, guraso asko, umen hizkuntza ohiturez kezkatuta geunden, eta ez gurasoak ere ikusten genuelako gure hizkuntza ohiturak aldatzen zebiltzala. Da hortik dator kezka horretatik sortu zen pantaia euskeraz. Eta une honetan ze ekimen daude martxan? Une honetan denok gabiltza buru belarri gure eskaria eta gure ardura zabaldu nahian. Hor badaukagu ikusentzunezko lege bat, eta hor dirudienez Europako edukiei tarte bat utziko zaie, eta hori izango litzateke 30%. Eta tarte horretan geundeke gu, beste hizkuntza ofizialak edo, eta gurea 6% hartuko luke. Da horretatik apurtxo bat euskerari utziko lioke, zirrikitu txiki bat, hor ere, tarte bat legez bermatuta egoteko euskeraz edukiak izango ditugula. Azkenean, legeari aurreratu zaio Netflix adibidez, eta euskeratu du film bat. Eta hori ospatu genuen, baina ospatu genuen nahiko lehenengoa zelako. Baina erabat anekdotikoa da gut daukagun presentzia pantaietan. Imaginatu lehen 0,5koa bazan Netflixen, gaur egun 1,5koa da. Orduan, ez da ezer aldatzen. Ozeano handi honetan, euskarak ez dauka presentziarik. Eta ez gaude eskara existitzen. Eta kanpoan ere badago jente asko, kontsumituko lukeena
euskerazko edukiak balitu, baina momentu honetan ez gaude. Orduan, bai, pozgarria da Netflixek, ez dakit legearen gaitik edo egin diogun presioaren gaitik eduki batzuk euskaratu izana, dirudienez orain derrigortuta egongo litzateke 200 ordu, edo berak esan duenez, 200 ordu aspiratzi egingo ditu, eta hortik 20 ordu bikoiztu. Pozgarria da, baina oraindik leku egin behar dugu, eta gure hizkuntzak ere hor egon behar du. Eta etorkizun hurbil batean, zer gustatuko litzaizueke lortzea? Ba, euskara egotea. Gure, ez beti esaten duguna, beste hizkuntza batzuk natural daude, baina gure hizkuntza beti eskatzen, borrokatzen, arbola astintzen, horrela ibili behar dugu, eta guk izan nahi dugu, ez bigarren mailako hizkuntza bat. Hori sinistarazi nahi digute, baina gu euskaraz bizi gara, euskaraz ulertzen dugu mundua, gure izateko modua hori da, eta guk pantailetan ere egon nahi dugu, bai zinematan, bai TikTokean, bai Instagramean, bai YouTubeen, eta bai Netflixen, HBO eta plataforma guztietan. Eta, lehen azaldu duzu, Disney euskaraz, Zinemak euskaraz, Netflix euskaraz, ekimen ezberdinak elkartu zirela, ez, mugimendu honetan, nola hartu zen elkartzeko erabakia? Ba, karo, azken finean ardura bardina zan, guztion ardura bat zan. Ez da guk dena behar dugu. Ez da youtuberrak behar ditugu, influencerrak behar ditugu, zinema euskeraz behar dugu, hizkuntza gutxitu eta zapaldua da gurea. Ez pagaude, jenteak ez du kontzientzia hartzen ere. Askotan herriko zinemara joaten gara eta kontsumitzen duguna espainolez da, eta ganera pelikula hori ez da espainola. Kanpoko Ameriketatik edo Finlandiatik datorren pelikula bat ere, inongo ardurari gabe, gaztelaniaz kontsumitzen dugu. Zergaitik, ez gara horretaz jabetu ere egin. Herrian edo plataformatan, zergaitik nire alabak ezin du azkenengo estreinaldia euskeraz ikusi. Ez dauka eskubideri nire alabak hori euskeraz ikusteko? Bai, ez da, edo guk ez daukago eskubiderik aspiratzietan eta ikusteko Finlandiako pelikula bat edo Noruegako pelikula bat? Bai, ez da. Zergaitik aspiratzeak gaztelaniaz egon behar dute. Euskeraz ere egon daitezke, edo egon beharko lukete gure ustez. Hori eskubide bata. Eta hori onartzen ez zaigun eskubide data. Horretan, danok batu ginen. Azkenean, Netflix euskera zen, Netflix euskarazeko ekintza burutu genuenean, ikusi genuen, bazegoela ardura beste esparru batzutan ere, eta azkenean indarrak biltzea erabaki genuen. Eta nola lagundu dezake jendeak, ez, honetan? Gure asmoa da kontzientziak piztea. Esatea, zergaitik ikusten dut pelikula hau edo film hau, edo zergaitik kontsumitzen dut gaztelaniaz. Euskaldunok ere zergaitik ez daukagu aukerarik euskeraz izateko. Aukera behintzat. Zergaitik ikusi behar ditugu orain dela 4 urteko pelikulak ez denboran atzera doazenak euskeraz. Ez horrek ez dauka, guk estreinaldiak nahi ditugu euskeraz. Nire alabak azkeneko estreinaldia izan beharko lukete euskeraz, legez. Hori, euskaldun hori ukatzen zaigun eskubide bata. Eta zinemara guazenean, Clint Eastwooden pelikula bat ikustera, zergaitik Clint Eastwood entzuten dugu gaztelaniaz. Clint Eastwoodek, bere hizkuntzan egin dezala, eta agian aspiratzekin, eta askoz gehiago gozatuko dugu pelikula uste dunik, eta beste hizkuntzak ere entzungo ditugu, eta bikoizketak zaindu behar dira herri honetan. Bikoizketa duinak behar ditugu. Eta bikoizketetan inbertsioa behar da, eta horre erakundek badaukate euren erantzukizuna. Eta euskaratuta dauden edukiak ere banatzailei eman behar zaizkie. Doan, diru publiko egin dira, orduan Netflixek ez ditu ukatuko ematen badizkite aspiratziak edo bikoizketak euskeraz. Uste du nik, azken hori eginda dago, zabal dezatela mundura eta euskaldunok ere eroso ibiliko gara. Eta, ja amaitzen joateko, esango zenuke geratzen zaigun bidea hori lortzeko luzea dela? Luzea da, gure bidea beti izan da luzea eta astuna. Eta ospakizun txikienak ere ondo ospatzen ditugu. Nik gogoratzen dut Netflixeko bikoizketa hori lortu zanean edo, zoriontzeko jente askok idatzi zidan.
Dana hori, ospatzen ditugu, jai txikiak dira gureak. Beraz, zu txikiak ere zu handiak pizten dituzte, eta horren esperantzan. Euskaldunok elkartu behar dugu, batu behar dugu, indarrak uztartu behar ditugu, bai pantailetan eta beste 1000 esparrutan ere. Baina garrantzitsua da, jabetzea, gure eskubideak ez direla bermatzen gaur egun. Bueno, Ibon, ez dakit zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuken. Ez eskertu bakarrik eta gure mezua zabaltzea. Eta euskaldunoi pentsa dezagun, ze hizkuntzatan zer kontsumitzen dugun, gure seme-alabek zer kontsumitzen duten, eta zelan dauzkagun pantailak, ze hizkuntzatan, eta begiratu besterik ez daukagu jabetzeko, gu utxaren urrengo garela oraindik. Eta erakundei ere, euren erantzukizuna eskatu. Egin dezatela ahal dutena behintzat, gure eskubideak bermatzeko. Eskerrik asko zuri eta egiten duzuen lanagatik. Espero dugu naiz eta bidea luzea izan azkenean nahi duguna lortzea. Lortuko dugu, ametsak horrela lortzen dira, pausuz pausu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.